la cultura y la economía. Herrian erratuta, Euskal Autogobernu berezia garatu du urtetan belaunaldi saiatu eta gidazu batek. Bueno, Josua, ikusten dugu ja hemen argazkia jarrita dituzue, mitin txiki bat ere eman duzu, zeri buruzko argazkiak ikusiko ditugu gaur trianguloan? Bueno, azkeneko 30 urte hauetan, nik uste gertaera importanteak egon direla, batzu larriak, baina herrigintza o politika gintzatikan eta herri honi dagokionez, nik uste nahiko adierazgarria diela. Argazkiak eta tekstoak ere, teksto laburrak, baina, bueno, herri honen historian, azkeneko 3 hamarkada dauen, nik uste kontakizun zuzen eta garbi badala. Esan duzun bezala, herriz herribiliko zarete ez, eta Tolosan bakarrik izango. Bai, herriz herri guk batu gaitezen plataforma honen eskutik, nahi genukena da, 3 hamarkada horietan egon dian erabaki estrategikoak azpimarratu herriz herri eta herritar guztiak behintzat jakin dezatela zein dan gure egia. Ez da gu ez gea egi osoaren jabe, baina gure egi eta gure pausoen ardura badaukagu. Da hori da azaldu nahi genukela, herriz herri, 76-17 hartatikan hasi eta gaur egungo egoera politikoa biltzea izan da argazki eta testo hauen helburua, hori izango da. Eta nondi sortu zitzaizuen ideia hau argazkia jartzen joatekoa eta? Askotan jendeak tekstuarekin, hainbeste irakurtzen da, hainbeste ez dakit, internet, papela, dokumentua, periodikoak, pentsatu ginen argazki batzukin, argazki batzuk zarrak dira, argazki horiek ere kokatzen dutela, ez? Egoera, titular batek, hemen dauzkagunak ez, Bartzelonako atentadua edo etak Argeleko prozesua dela eta Espainiko gobernuari leporatzen diona, edo Lizarra Garazikoa, edo ondorengoak, edo Maior Orejak eta Redondo egindako hitzarmena. Horrek herri honen bizitzan eta histori hontan azaltzen ditu momentu bereziak. Eta orain Tolosako amaitu ondoren, non tokatzen da hurrengoa? Ez dakit hurrengo herria zein da, baina badakit herriz herri ibiliko gehala maiatza bitartean. Eta, bakarren bat ez da, ikusten duzu, ez dela aparteko esposizioa, panel batzu dira, eta gero nahi genukena da, bi hitzekin azaldu eta konteksto bat jarri. Eta, jendeak bakarren batzuk gogoratuko dituzte, momentu bereziak, berdin da golpearena edo Galindorenak, edo Lizarrakoak, edo gainentzekoak, ez? Hoxe da. Edo Arantzazuko igoera, hemen dagoen bezala. Se llamaba reforma política o reforma democrática, pero apostar inequívocamente por vías políticas y democráticas rechazan la violencia, rechazan la amenaza del uso de la violencia.